Euskal Herria! Ni naiz potxoka! Heldu naiz Nafarroatik kantu batzuk egitera! Yeah! Niretzako kantautore da gitarra akustiko bat eta kantuak egitea, ez? Protesta gisa, ez? Bueno, ni gustatzen zait martxa gehiago, ez? Izan dezatela pixke bat eta bizitasun gehiago, ez? Eta horrengatik gustatzen zait gitarra elektrikoekin jotzea. Bide burutzean dabiltzan arren erreza zaildu zaila erraztu. Arrai dezagun gure hizkuntzaren bidea pausuz pausu borraztu. Gure bi oin biluziak txikiak, miloika kolorez lokaztu. Atzoko urratx aztarnetan sartuz eta biharko urratxak marraztu. Bueno, nik egiten dute musika du... alde hori batetik, ez? Nik entzuten dute musika, da herriko berbena folk musika horretak, eta bestaldetik de rock entzuten dena, ez? Eta hori dena nahazten duzu eta ateratzen da potoka insoinuak, ez? Azkeneko hauteskundetan eskuin indarrek gorakada nabarmena izan dute Nafarroa guztian. Nafarroa guztian? Baztanen! Baina baztan txiki honetan gauzak aldatu egin dira. Euskal taldeak batean garailea bera dire. Merkatu komunak ez digu aukerarik eman. Nekazari txikiari utzi larrutan. Bruselasko zorrondio zuloan sartu digute. Orain galdetzen zaituzte nor galderako diguten. Ez dut arrokerik artzaina izateagatik, gogorra egiten da bizia ateratzea. Sei urte, orduen ja denborartan zituken lemizko telebistak, bueno, orduen denborartan ziren la 1 y la 2. Talde batzuk handik, Formula Quinta, Los Diablos, tandik engantzatu nuken, ja talde batzuk gola zautzen dituen telebista bidez. Eta gero irrati bidez ere, bazien hemen, Gipuzkoatik egiten zen programa batzuk ere, Atalaya Montañera, talako izen. Eta handik, pues igual, impresionatu zaten sonoridadea igual, Mikel Laguain Aikamu Tilt horiek, ez? Ja, claro, sarron txikiek intuken, mazio eta 5-6 urtekin, ez? Eta ziren gure lemizko euskal doinuek entzuntu gune, hortik nonbait izan ziren denborartan. Mikel Laguain Aikamu Tilt entzuten zen irratien denborartan. Bueno, ziren lemizko referentziak, musikalak, entzuten zitukenak. Udaberri
oroitzen aldituk, potxoka, guk elkarrekin egin izkian kantaldi haiek izuen herrian. Bai. Eta nortzu ginen, Bai. Martikoren eta Hirurok. Bai. Oso gauza bitxia, ez? Polite ziren. Ze hiru mundu era bat diferentea gituan. Erramunek kantu tradizionala, ni gehiago kantu maite mindutakoaren kantu erromantikoa, eta ik puskatzailea egiteuan. Itzan punkiena irutatik. Bueno, esan badaiteke, ez? Baina alare bainuen denegalako lotura bat, eta niozdut nahiko desberdinek izin kantuen aldetik, baina bainuela elkarrekin ere xarma bat hor. Eta baten zuela bizitasun desberdin bet, ez? Giroari, ez? Denbo hartan. Eta niozdut nahiko aberazgarri ez zela aiera. Egin duen emanaldi klasioi. Ordurako lehendabiziko disko hura aterata zegoan? Hoi aigaituk 83a edo... izango bai, ez da? Ire la revoluzione de la tradizione maxi singela izan zukan gainera. Zazpi kantu genien ginen. Eta zen formato viniluetan, vinilo txiki bet, zazpi atzetako hartzen zen txiki bet egin nuen, zazpi kantuekin. Piztu ezazu puro eder baden dako. Ebainako ibagane baina ez delako. Demora badaukagu lagunekin egoteko, tabernero zure etxean, beti gaude bero-bero. Piztu ezazu mariachi baden dako. Keta matarrek ere bizi behar dutelako. Norbide horiek herriaren ogibideak murrizteko, naturaren urtasunek gizakiarenak direlako. Elizondoko profeta, idazle edo poeta, bihotxamur bat zera malarik barruan gordetan. Espainak irriz beteta, eskuaraz beti izketa, hiru hitzetan deskribatuta, hori zen izetan. Espainak irriz beteta, eskuaraz beti izketa, hiru hitzetan deskribatuta, hori zen izetan. Bertsozale eta epaimai, bertsolaritzaren hartzain, bertso saioak antolatzen ta gai jartzen ere bai. Bazuen hain bertze doai, denak lagun edoa nahi, bertsolaritzak zu baino lagun hoberik ez du nahi. Bazuen hain bertze doai, dena lagun edoa nahi, bertsolaritzak zu baino lagun